Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gure asmoa, esperantza, herria, askatasuna, justizia, bakea, egia, maitasuna, mitoa, itzutza. Zenbat gera zer egin dugu ezerrez, zer egiten dugu alkarjo. Fermin Erbiti, Nafarroako kontuen ganbarako komunikazio arduraduna, baina nola aurkeztuko zenukezuk zure burua? Fermin Erbiti, kazetaria, aita eta semea, kirolzalea, gauza asko esan daitezke, baina, bueno, nek uste dut horrekin aski dela, ez da, azteko. Nun sortua? Iruñean. Iruñean. Bai. Eta nungoa zarela esango zenuke? Iruin semea, hemengoa, bai, Iruñean sortua eta hemen bizi izan naiz beti, eta Iruña gustoko dut. Eta zure haurtzaroaren lehendabiziko oroitzapena zein izango litzateke, hemen Iruñean? Bai, kale nagusian bizi izan ginen nik 7 urte bete nituen arte. Eta lehenbiziko irudia agian begira. Badakizu kale nagusia oso San Ferminetako kalea da, hortik pasatzen da. Entzierroa ez baina gainerako guztia, bai, prozesioak, kilikiak, musika. Eta orduan agian ez da, 3 urte izanen nituen nik. Eta giro berezia dago. Bai, batez ere karrika horretan, giro berezia dago. Eta hor 3 urteko haurtsoa dago, ni, alegia, eta bai, zerbait berezia gertatzen ari diren sensazio hori, ez da? Eta bai, hori nolabait ere iltzaturik geratu zitzaidan. Da hori da, giro, San Ferminetako giroa kale nagusian. Zertara jolasten zenuen? Eskutaketan eta futbolean, noski, eta pilotan. Nik betidanik pilota oso gustoko izan dut. 6 hizkuntzatan? 6-7 urte nituela batez ere gaztelaniaz. Aita euskalduna da eta euskalduna zen, ama ez, eta bai, batez ere gaztelaniaz. Eta oroitzapen horiek txuri beltzean edo kolorez gogoratzen dituzu? Haurtzaroko oroitzapenak, nik uste dut batzuk kolorezkoak eta alaiak direla, ezta? Baina txuri beltza ere hor dago, eta begira, niretzat dago eskolan dago. Txuri beltza, garai bateko eskola zarra, garai bateko pedagogia ere zarra, eta nik uste dut askoz ere koloretsuagoa dela gaur egungo eskola, zorionez. Baina bai, koloreak daude eta zuri beltza, eta batez ere zuri beltza eskolan dago. Argi zeneukazun heldua izatera ailegatzerakoan zer izango zinen edo zertan lan egingo zenuen? Bat ere ideiarik enuen. Gure aitak bazuen oinetako denda bat, batzu zituzten anai arreben artean. Eta egia da 13-14 urtetan hor lanean hasi nintzela larun batetan eta ezta, larun batean egunik oberena zelako dendan eta beti laguntza bertzuten, baina gustoko nun. Agian pentsatuko nun, noiz bai, aita bezala dendan lanean hasiko naiz, baina ez nun ideia argirik, eta gero enintzen bat ere ikasle ona. Oso nahiko ikasle txarra izan nintzen, 17 urte bete arte edo. Eta orduan gero, tira, bizitza grama ninduen beste bide batzutatik, eta kazetaritza ikasi nuen, baino ez, badira batzuk, eta nik batzuk miresten ditut, ez argi daukat medikoa izan nahi dut, edo argi daukat maisua izan nahi dut, edo musika dela nere eremua. Nik enun bat ere argi hori, eta egia esan
18 urtetan erabaki nuen, kazetaritza ginen dut. Bapateko erabakia edo nola? Bai, aukera gutxi nituen, matematikak eta zientziak eta batek gustoko ez nitulako. Eta orduan gelditzen ziren artean, pentsatu nuen bagian bat izan daiteke kirola ere gustoko nuen. Orduan horri lotutako karrera, INEF edo egitea, edo filosofia oso gustoko nuen filosofia. Filosofia deskribitu nuenean, eskolan edo institutuan oso handaukat matematika gorrotu nuen, eta maisua edo irakasle hasten zenean auto bat atera da Madrildik eta ez dakit abiadura hau eta bestea, eta gorrotu nituen matematikako irakasle guztiak. Eta filosofia bestelakoa zen, filosofia zen nolabait ere mundu bat ere soluziorik ez zuena. Ez zegoen modurik soluzio bakar batera. Matematika nien nintzen sekula heltzen irakasleak jartzen zuen soluzio bakarrera. Eta filosofian esan zioten, hemen soluziorik ez dago, hemen kontua da bueltaka ibiltzea. Bueltaka ibiltzea, helmugara sekula ez heltzeko. Eta alde hortatik nik esperientzia oso handia nuen matematikan, bueltaka ibiltzen nintzelako sekula helmugara heldu gabe. Eta filosofia eskurritu nuen. Eta 18 urtetan esan nuen, edo INEF, edo filosofia, edo kazetaritza. 3 aukera nituen. Eta azkenean, kazetaritzaren aldeko apustu egin nuen, eta pozik nago. Zaletasun gutxi matematikarekiko, baina orain ekonomian sartuta. Hori da. Egia da, gero unibertsitatean ere ekonomia ematen genuen, eta enun bat ere gustoko. Eta gero, ze gauza den ez da, hori, oso letretakoa, zenbakiak eta gorroten dituen, eta gero bizitzak behira, eraman zaitu beste bide batetik, eta kontuen ganberan. Bai, hemen zenbakiak, baina ideiak ere baditugu, eta batez ere komunikatzeko beharra. Eta beraz, hori oso erakargarria da niretzat, eta gero ekonomia, gorrotu nuen ekonomia, nire ere egin dut, eta ikasi behar izan dut, eta gero konturatzen za, naiz eta hasieran gorrotogarria izan, hortan sakontzen hasten zarenean, esaten zu, honek ere badu bere edertasuna nola baita esateko, eta nire egin dut neurri batean derrigorrez noski. Bai, filosofian bezalaxe irten bide asko daude eta batu egin da dena, ez? Bai, hala da, batu egin da, eta batu egin dira zenbakiak, komunikazioa, eta filosofia, eta ideiak, eta nik uste dut, azken finean, bizitza honetan, nik gero konturatu naiz, leio asko daude, eta askotan iruditzen zaigu, leio hori ez da zabalduko, ez oso goxo nagoelako nire leioan, eta ikusi nahi duan, baina gauza asko daude mundu honetan, eta nik uste dut komenigarria dela hailik eta leio gehien zabaltzea, eta nik ekonomiaren leioa derrigorrez eta hala beharrez ireki behar izan nuen lanean hasteko, eta lan honetan behar bezala aritzeko, eta, nik uste dut pozik nagoela alde hortatik. Nolabait ere, gainditu dudalako haurzaroko nolabait ere gorroto hori, ez da, matematikari nion gorrotoa. Eta gaztaroa nun bizi zenuen, hemen Iruñan? Iruñan bizi izan naiz beti, sortu nintzenetik, eta hemen bizi izan naiz, eta hemen ikasi nuen, egia esan, karrera nun egin eta zer egin, hortan du zalantza batzuk izan dituen, hemen gelditu nintzen, eta gero lanean ere hemen hasi nintzen, goiz, karrera ikasten nintzen bitartean, eta bai. Ikasle txarra zinela, 17 urte izan arte, esan duzu orduan unibertsitatean hori aldatu egin zen. Ikasle txarra nintzela hori argi dago, gure ama gaixoak bilera askotara joan behar izan zuen, eta inoiz etzun berri honik ateratzen. Ama esaten dut, garai hartan amek egiten zutelako, gaur egun ere esaten dute asko aldatu dela, eta uste bezain beste, baina tira. Kontua da, nulako batera argi zer egin, eta badakizu, nik uste dut hor batzutan, 16, 17 urtetan, argia piztu behar duzu, edo argia pizten baldin bada, orduan nolabait ere, zure burua pizten duzu, eta ikasle nahiko txarra izan nintzen, unibertsitatean hasi arte. Da nik uste dut, unibertsitatea heldu, eta batez ere hemengo unibertsitatea oso garestia da, hor konturatzen zara, gurasoek ere, haizu, ahalegina egin behar dutela, eta badela garaia zuk ere erantzuteko. Eta nik uste dut hori argi izan nuela. Eta agian horregatik, nolabaiteko,
zamatxo bat nuelako, ikasle txarra izana nintzelako, horregatik unibertsitatean hasita berehala nire buruari esan nion, lan egin behar da. Albaldi mauzu lan egin, eta, zorionez berehala hasi nintzen lanean, eta gustora bai. Zintzoa orduan? Bai, sekula nintzen esan nahi du, ni ikasle txarra nintzen, batek gogorik nolako ikasteko, ez nekelako zer egin. Zenbait gauzatan gustora biltzen nintzen, literaturan eta bar, baina nik uste nahiko aur eta gaztetxo zintzoa nintzela. Kontua da, interesantirik ez nuela, hortan, ikasketetan. Eta gero unibertsitatean, aldi berean lanean aritu nintzen, eta, karrera bukatu nintzen oso ikasle ona, baina kontuan hartu behar da, unibertsitatea gutxi joaten nintzela, lan egin behar nuelako, eta gustora. Egia esan, unibertsitatean badakizu askotan jendeak lagunak egiten ditu, eta festak eta bar, ni lanean ari nintzenez, enun bizi agian unibertsitateko bizimodu hori, beste batzuek bizi zutena, baina oso harro nengoen eta oso pozik, lana deskubritu nuelako batez ere. Eta literaturarekiko zaletasun hori betidanik izan da hor? Ez, agian unibertsitatean hasi nintzen gehiago irakurtzen, eta geroztik asko irakurri dut. Eta gero, egia da, liburu batzuk egiteko aukera izan nuen, hasi nintzen kazetaritza liburuak, gehiago reportajeak, ez literatura, nire esaten badiat ez idazlea, ez dakit, idaztea gustoko duen kazetaria naiz. Eta hasi nintzen, eta nik gustoko dut, baina batez ere irakurtzea dut gustoko. Orduan, ikasketak ere hemen Iruñean burutu zenituen, eta ze adinarekin alde egin zenuen etxetik? Etxetik berandu, 26 urtetan edo, egia esan, gure etxea ez delako izan eretako kartzela, batzuek gertatu zaien bezala. Gure etxeko gira oso nazen, gurasoekin bate arazorik gabe, eta oso gozo eta gustora bizi izan nintzen gure etxean. Egia da, etxetik ateratzeko gogoa, batzutan viajeak eta egiteko, baina etxean oso gustora bizi izan nintzen, eta 26 urtetan joan nintzen. Baina garai hartan nik ere ezagutu nituen batzuk, oso gogo handia zutenak, etxetik alde egiteko, nolabaiteko kartzelan ikusten zutelako beren burua, ezta? Hau ez ateratzeko edo kanpora edo ez dakiz zer, eta gure etxeko giroa oso nahi izan zen, eta oso alde hortatik oso esku zabal jokatu dute gure gurasoek, eta oso giro ona sortu dute, eta beraz, gustora bizi izan nintzen bai. Eta behin joan da, zure kabuz mundutik ze nomada izan altzara edo leku bakar batetan kokatu egin zinen eta... Bai, ni hemen kokatu nintzen, hemen segitu nuen lanean, unibertsitatetik lanean ari nintzen tokian hasieran, gero aldatu nintzen, baina beti ere hemen, eta enuen amets hori beste batzuek nik ezautu ditut batzuk, unibertsitatean ere, oso argi zuten ametsa Madrila joatea zela, Madrila joan nahi zutela. Garai hartan hori zen, ez da? Helburua hori, Madril hau baino asko ze gehiago delako. Nik egia esan, herri honetan bizi nahi nuen, bakoitzak bere autuak egiten ditu. Herri honetan ez dut esaten honekin Iruñean, baina gure herrian. Euskal Herri honetan bizi nahi nuen, erabaki nuen, eta gustora. Noizean behin noski hemendik atera egin behar da, beste jende batzuk ezautzeko eta beste giro batzuk, kultura batzuk, eta oso gustoko dut, baina hemen gustora bizi naiz. Eta zure isialdian zer egiten duzu? Begira, irakurtzea asko gustatzen zait, idaztea noizean behin, boladaka batez ere, zinera joatea asko gustatzen zait, musika asko gustatzen zait, koru batean kantatzen dut, ez da beste munduko, baina ikastorako koruan ere, eta kirola. Nik egunero egiten dut zerbait, kirola asko gustatzen zait. Eta gainean nik uste dut behar dudala. Orduan, kirola egiten hasten zarenean, nire lagertatu zitzen, txikitatik egin izan dut, igerik eta txikian nintzela, pilotan aritu naiz oso txikin nintzenetik, eta beste kirol batzuk egin izan ditut, korrika eta bar, eta oso gustoko dut. Eta beraz, egunero pare bat ordu behar ditut nik kirol pixka bat egiteko, era guztietakoak.
Beharra esan duzu. Beharra esan dut, nik uste dut, dudalako bururako ere, gorputzako nik uste dut ona dela, baina bururako ere ona dela, ni behintzat oso ongi etortzen zait. Lasaitzeko, izerdia botatzeko oso, nada sensazio hori ez da. Izerdia botatzen duzula, eta gero dutxa bat, launekin igual zerbeza bat hartu, eta, bueno, hori gustatzen zait, bai. Lanari dagokionez, lan egiten duzu bizitzeko edo bizi egiten duzu lana egiteko? Nik uste dut lan egin behar dugula, baino ez dut uste bizitza hontako gauzari garrantzitsuena denik. Hemen, importanteena da, nire ustez, zure gustoko lana aurkitzea. Eta gainera, soldata duin batekin. Tamalez, azken urteotan bizi izan dugun gauzarik tristenetakoa da, lan baldintzak eta duintasuna bide ezberdinetatik joan direla bat ere lotxari gabe. Eta hori da krisiaren ondorio niretzat mingarrienetakoa. Orduan, alde hortatik, gustoko lan bat eta gainera lan baldintza duinak lortzen baldin badituzu, aizu, lana ez da garrantzitsuena, baina behar dugu. Eta beraz, ez da inola esan, nik burua ez dut ikusten zorionez, holako fabrika batean pieza bat egiten, ez zait iruditzen, eta nik alde hortatik, suerte handia izan dut, oso lan, ne gustoko lanetan aritu naizelako beti. Baina ez da bizitzako gauzarik garrantzitsuena. Esan duzu krisiak aldatu eginten duela batzutan ikuspuntua bizitzarekiko. Urteak pasa ahala, zure ikuspuntua hori bizitzarekiko aldatu egin alda? Dudari gabe. Batzuek esaten dute 17 urte nituenetik edo 16 urte nituenetik gauza bera pensatzen dut, eta nik horlakoetan pensatzen dugu. Hori ez da baten normala. Nik uste dut bizitzak aldatu egiten zaituela, eta bizitzaren joan etorriek dudari gabe baldintzatzen dutela zure ikuspegia. Ikuspegi ezberdina dugu, eta gaurko talaiatik nik bizitza eta baloreak eta gauza garrantzitsuenen zerrenda modu batera ikusten dut, baina hori ez da 18 urteko ikuspegia. Zerbaitetarako balio behar du urteen joan etorriak, ez da? Zer egin dugu ezerrez, zer egiten dugu alkarjo, zer egingo dugu alkarrin, zer egingo dugu. Orduan orain zure lanean zentratuko gara. Konta iguzu, nola sortu zen zuregan komunikaziora kazetaritza munduan eta batez ere idazle moduan ere lan egiteko grin hori? Egia esan, batxilergoa amaituta nik enun oso garbi zer nahi nuen, baina argin nuen gauza batzuk enituela nahi inondigan ere, oso letretakoa izan naiz beti. Eta beraz, hori ikusita, pentsatu nuen, garai hartan gaina nun lagun bat, kazetaritza hasi berria, kazetaritza fakultatean hasi berria, eta hark esan zidan, nik uste dut interesgarria dela, eta erabaki hartu nuen, kazetaritzan sartu nintzen, jakin gabe noski, gustoko izango ote nuen, ez da, eta gero gertatzen da, bizitzan gertatzen den bezala, olako, ikasketa horietan sartu, eta ez unibertsitatean oso gustoren nengolako, baina bigarren kurtsoan aukera izan nuen lanean hasteko, garai hartan egunkari batean, Navarroi egunkarian, eta konturatu nintzen oso profesio polita zela hura. Pentsatu nuen, oso gustoko dut. Eta orduan horrek ere indarra eman zidan kazetaritza bukatzeko eta zorionez gainera lanean ari nintzen bitartean. Hori kazetaritzari dagokionez. Eta bestea, idaztea, idazten hasi nintzen, reportaje batzuk eta egun batean esan hon agian libururen bat idatziko dut eta horrela sortu zen. Eta, Iruñari buruzko liburu batzuk egin nituen, eta gero saiakera bat, saiakera hori saritu zidaten, 3 kuaderno txiki, eta zorionez, liburua ere karleratu zuten, eta gero beste kontu batzuk. Literatura gutxi egin dut, nien ez idazlea ez, baina idaztea eta batez ere irakurtzea oso gustoko duen kazetaria naizela, iruditzen zait. Orduan, kazetaritzarekin hasiko gara, zure lehendabiziko lana orduan unibertsitatean zeunden bitartean.
Bai, bigarren kurtsoan. Nik oso argi neukan lan egin nahi nuela, eta oso, gogoan dut, Navarra egunkaria zegoen gaur diario notiziaz dagoen toki berean, uharteko areta industrialde horretan, ez da. Eta ara sartu nintzelarik ikusita redakzioa, giroa, etzen gaur egungoa bezalako, ez da, jende guzia erretzen eta idaz makinak. Eta ez gara ari Kristo horreko 5. mendeaz, orain dela 86. urtea zen, uda. Eta uda hartan hasi nintzen lanean. Eta sartu nintzelarik, pentsatu nuen, badira hiltzaturik geratzen zaizkizun irudiak bizitza honetan, ez da? Eta niri hori geratu zitzaidan horrela. Nire pentsamentua izan zen, niri gustatuko litzake hemen bizitzea. Hau da, nire tokia. Hau da, azkenean erredakzio batera joan eta hasi egiten berriro, nolabait ere produktu bat hurrengo gunean jendeak jakin dezan ze gertatu den munduan, asko esatea da hori, ez da? Baina gutxi gora bera, hasi lanean eta gaueko 11etarako eginen du produktu bat, ahalik eta txukunen, egunkari hartan arazo asko zeuden, etzen oso egunkari sendoa esan dezagun, baina agian horregatik nik era guztietako lanak egiteko aukera izan nuen, eta esperientzia oso baliotsua izan zen niretako, oso baliotsua. Ikusteko, benetan, gustoko nuela zeregin hori, eta beraz, unibertsitatean segitu nuen, nahiko gustora batez ere pentsatzen nuke, hau bukatuta, profesio hortan aritzeko aukera izanen dut, eta gogoko tokian aldaparik ez. Zure saltzan orduan? Bai, egia esan oso asko gustatu zitzen kazetaritza, hau da benetako kazetaritza, eta ez unibertsitatean ikusten duguna, hori hala da. Kontua da, handi gutxira, eta nik askotan pentsatu dut, guk gure bizitza hitz egiten dugu, eta hau, eta bestea, eta erabakiak, baina ez da horrela. Nik uste bizitzak gu eramaten gaituela nahi duen tokitik, eta askotan pentsatu gaueko bide batzuetatik joaten gara, edo bizitzak eramaten gaitu. Eta beraz, handi gutxira, irrati batean hasi nintzen lanean. Zergaitik, hizkuntza politikarako zuzendaritza sortu berria zen orduan Nafarroan, eta laguntzak ematen hasi ziren euskara komunikabideetan sartzeko. Eta orduan ega eskatzen zuten. Kasualidadez, 3 hilabete lehenago atera nuen ega, joan nintzen, atera nuen, pentsatu gabe agian gero beharko nuela, baina hala izan zen, eta eskatu zuten kazetari bat edo ikasle bat egaduna. Radio Nazionalean, euskaraz egiteko. Eta irratian sartu nintzen, eta beste komunikabide bat ezagutu nuen ikasten ari nintzen bitartean. Eta konkretuki ze motatako kazetaritza zenuen gogoko? Egunkarian, Navarragoin kultura arloan hasi nintzen, eta egia esan oso gustoko izan dut beti kulturaz hitz egitea edo irakurtzea, eta hala gertatu zen. Eta gero irratian, badakizu, holako irrati batean euskaldun bakarra nahi nintzen, saio bakarra, eta ordun ahalik eta txukunez egiten saiatzen nintzen. Baina egia esan, askotan, 2 orduko saioak ere egin behar izan nituen, garai batean ni bakarrik, eta ordun hor era guztietako gauzak sartzen nituen, albisteak hasteko, elkarrizketak, eta Benito Lertxundiren kantuak oso luzeak zirelako, eta tamalez, eta onartu behar da batzutan, eta politak zirelako, baina esan nahi dizuet irratian batzutan dena gortuta, elkarrizketa bestea, eta Lertxundiren 7 minutuko kanta ederki etorriko zaigu orai, pixka bat. Bueno, orduan kazetaritza ni tokatu zaidana da batez ere kultura, eta asko gustatu zait, eta batez ere irratian, asko gustatu zait elkarrizketak egitea. Nik uste dut irratia dela benetan elkarrizketa ona egiteko komunikabiderik hoberena. Euskaldun bakarra esan duzu, eta zer suposatzen zuen horrek zuretzat? Begira, Radio Nazionalean egia da batzuk euskaltzaleak zirela, eta hori ere lagungarria zen garai hartan. Baina irratian ongi, nahiko ongi, baina tira, kontua da handi gutxira telebistan ere euskarazko programa egitea tokatu zitzaidala. Zuzendari egin zen nolako, eta zanean eraikin berean zegoen, eta enpresa bera zen, irratia eta telebista, Espainiar telebista eta irratia. Eta bai, eta orduan hasi ginen
programa bat, euskarazko programa bat egiten, hemen Nafarroan, eta Espainia Telebistak hemen egin duen bakarra. Ze beti egiten genuenan albisten laburpena, Telenavarran. Baina gero astean behin programa egiten hasi ginen, astean behin zen izena, eta alaxe egiten genuen astean behin. Eta zuzenean gainera, eta han telebistan bai, gainerakoak realizadorea, eta bestea denak erdaldunak izenik oso zaila zen, esate baterako elkarrizketa sartu behar genunean edo erreportajea, eta gogoan daukat, begiran nik esaten nion, ez da, realizadoreari, nik boligrafo hartuko dut, eta boligrafo hartzen dudanean, prest egon, reportajea sartu beharko duzulako. Beraz, baldintzak ez ziren oberenak, bueno, etxe horretan borondate bat politikorik ez zutelako eta euskara sustatzeko eta indartzeko, baina zirrikitu guztiak nik uste dut aprobetxatu behar zila garai hartan, eta hori tokatu zitzaidan, eta niretzat oso egoera ona izan zen, ze horrek aukera eman zian telebista ere ezagutzeko. Nahi baduzu ez kondiziorik, baldintzarik oberenetan, baina gero sinergiak bagenituen. Nik egunero programa egiten nuen irratian, eta askotan, astean 5 programa ziren, 5 irratsaio, eta orduan bat aukeratzen nuen, edo elkarrizketa oberena, edo pertsonaiarik interesgarriena, esateko heldu den astean nahi baduzu etorri Telenavarra eta elkarrizketa egin dugu. Beraz, telebista ezagutzeko aukera izan nuen. Oso denbora tarte txikian, komunikabide guziak ezagutu nuen, 3 komunikabide nagusiak ezagutu nituen, eta oso eskertuta nago horregatik. Eta 83an Nafarroako kontuen ganberara jauzia? Bai, 83an etorri nintzen, bai. 83an eta gainera egun seinalatua zen niretzat, sekula ahaztuko ez dudana, nire urte betetzea zelako, abenduaren 15ean hasi nintzen, bai. Bai, kontua da, hemen kontuen ganberan ez zutela komunikaziorik, ez egon deus, ez zuten deus egiten. Eta orduko presidenteak kazetari bat nahi zuen, baina ez hor buru belarri sartzeko eta jornada osoa egiteko, inondikan ere, hasieran gainera hemengo etxe hontako auditoreek eta ez zuten oso argi ikusten hori, zertarako behar du kazetari bat hemen. Eta orduan tematu zen, presidenta tematu zen, Patxitu Jon zen garai hartakoa, eta hari esker sartu nintzen, kontratu batekin egunean 3 ordu egiteko, baina komunikazioan eta arlo gehienetan gertatzen den bezala, lanean hasi hortan, eta berehala konturatu ginen gehiago eskatzen zuela. Ez zela aski 3 orduko lanaldiarekin, eta berehala gainerako nik bitartean beste lan batzuk egiten segitzen nuen, eta horiek guztiak utzi eta buru belarria zen nintzen hurrengo urtean, kontuen ganberan. Eta sartzeko modua juridikoki izan zen presidentearen gabinete buru izatea. Zergaitik, langileen zerrenda kazetaririk ez zegoelako. Orduan, sartzeko, komunikazioa sartzeko, eta kazetari bat sartzeko modua izan zen, lehendakariaren postu hori, lehendakariak zuen aukera gabinete buru bat izendatzeko, eta ni izendatu ninduen, eta orduan hasi nintzen, ez gabinete buru kontuen ganberako komunikazio arduradun baizik, bai. Eta handik urte batzutara, plaza atera sartu zuten, jarri zuten langileen zerrendan, eta oposizio bat egin zuten, eta zorionez atera egin nuen, bai. Eta ze egin behar edo ardurak ditu komunikazio arduradunak? Begira, hau instituzio oso txikia denez, era guztietakoak, komunikazioarekin zerikusia duen guztia. Eta gauza asko dira, egia esan, gu ere lantzen aritu garelako hori. Eta hasteko, hemengo txostenak zuzentzea. Nik uste dut oso garrantzitsua dela txostenak behar bezala idaztea, eta beraz, hemendik ateratzen diren txosten guztiak nik zuzendu egiten ditut. Eta helburua da beti, aizu, egin ditzagun, txosten ulergarriak, argiak eta bar. Hori batetik, txostenekin lan egitea. Gero, prentsaoharrak, txostenen laburpenak, komunikabideekin ere harremanak oso garrantzitsua zen, eta batez ere hasieran oso garrantzitsua izan zen, kazetariek ere ez zutelako etxe hau, eta batez ere etxe honetan zegoen zeregina ez zuten ezagutzen. Eta orduan komunikabideetan, edo komunikabideetako kazetariekin hitz egin, eta esan zertan ari garen, nola ari garen,
hemendik ateratzen den komunikazioa, informazioa bideratzea komunikabideen bitartez. Garai hartan hori zen modu bakarra, orai badakigu sare sozialak ditugula eta web orria eta gauza asko, baina garai hartan batez ere nire alegin berezia egin nuenik, kazetariekin egiteko eta esateko begira. Lan hau garrantzitsua da, kontuan hartuta gainera guk era askotako txostenak egiten ditugu, baina beti nafar guztiek ordaintzen dituzten zergekin, diru publikoaren zer egiten den. Eta hori aztertzen ari gara, eta beraz, pensatzekoa da, jendeak eskubidea duela jakiteko nola kudeatzen den guk guztiok ordaintzen dugun dirua, ezta? Eta orduan hori batetik, beraz, eskubidea dute, eta beraz, guk ere badugu nolabiteko zorra nafar guztiekin, esan behar diegu nola kudeatzen ari den diru publikoa. Eta gero, berehala konturatu ginelako, etxe honetan egiten den lana eraginkorra izanen baldin bada, komunikazioa behar dugu. Alegia, ni alkate txapuzero bat baldin banaiz, dena gaizki egiten baldin badut, eta hemen txosten bat egiten da esanez, dena oso gaizki egin dudala, komunikaziorik ez baldin badago, alkate hori oso lasai biziko da. Eta beraz komunikazioa estrategikoa da. Eta orduan, lan horiek gehi noski beste instituzioekin harremanak, protokoloa, bisitak, etxe hau berezia da, 13. mendeko etxe bat, Iruñeko Etxerizarrena, eta bisita programa bat daukagu. Eta era askotako lanak, beste instituzio handietan, hau baina handiagoak direnetan, komunikazio arloa banatuta dago, eta bat arduratuko da, prentsarekiko harremanez, eta beste batek eginen du, gehiago argitalpenak, eta beste batek web orria, eta bar. Eta kasu honetan ni bakarra naiz hemen, eta alde hortatik ere nik, alde hona ikusten diot, era askotako eta oso lan diferenteak egin behar izaten ditu dalako. Eta hasieran aipatu duzun, gardentasun hori bermatzea diru publikoaren kudeaketa hori herritarrei nola kudeatzen den hori argi ustea, ez? Zaila da administrazioaren trapuzar horiek, astintzea? Hemen kontua da, tradizio bat dagoela. Kontuen ganbera, 80. urtean hasi zen, 81. hasi zen lanean. Eta beraz, instituzioetan bada tradizio bat, eta esan nahi dut, guk administrazioei dokumentazioa eskatzen diegu, eta ez du batere arazorik horretarako. Hori nik uste dut sartuta dagoela hemengo kulturan. Beste kontu bada, gero hori nola helarazi gizarteari, eta badakigu hau kontu nahiko teknikoa dela, eta horregatik da hain zuzen ere beharrezkoagoa komunikazio lan hori. Txosten tekniko horiek, hoien mezua helarazteko jendeari, eta hori ulergarri bihurtzen saiatzeko. Nafarroa historikoki ezberdina izan da beti ekonomia arloan kudeatzeko hori beste modu bat dauka estatu mailarekin konparatuz. Ba daude estatu mailan kontuen ganbera bezalako beste erakunderik edo? Bai, azteko Madrilgo kontu auzitegia, hori da estatuko kontu auzitegia, eta gero Nafarroa lehenbizikoa izan zen, eta ez da harritzekoa, atzean historia zegoelako kontuen ganbera 14. mendeko instituzioa da, 19. mendeko zentralismoak desagerrarazi zuen, baina gero demokraziarekin berehala martxan jarri zuten berriro, eta badira beste batzuk, badira. Kontua da, eredua ezberdina dela, eta nik uste dut hori argi esan behar dugula. Nafarroako kontuen ganbera sortu zelarik, ez zegoen eredurik, eta orduan nik uste dut garai hartako parlamentarioek eta asmatu egin zutela. Zer egin zuten, begiratu, eredu hoberena non dago? Benetan diru publikoaren kontrolean tradizioa duten tokietan, esate baterako Kanadan, esate baterako Estatu Batuetan. Eta toki horietan kontuen auzitegiak oso teknikoak dira, bada pertsona bat, hori zuzentzen duena, presidente eta gainako guztiak funtzionarioak dira. Da, Espainiak hartu zuen eredua oso ezberdina da. Hor, parlamentuetan nolabaiteko tratu egiten dute, talde bakoitzak dagokion ordezkari kopurua izendatzen du, eta horiek osatzen dute plenoa.
Eta bakoitza gainera askotan, konfiantzazko auditoriak izendatzeko aukera ere badu. Eta hor, azpian gelditzen da, oso azpian, benetako lan teknikoa. Eta horregatik, nik uste dut, instituzioek ez dutela sinesgarritasunik. Eta kontrol erakunde batek ez badu sinesgarritasunik, egiten duten lanak benetan ez du deustarako balio. Zorionez, Nafarroa lehenbizikoa izan zen, eta zuen nun kopiatu, eta nik uste dut eredu, beste kontu bada guk ongi edo gaizki egiten dugun. Baino daukagun eredua ona da, kontrol erakunde batek egin behar duen lana egiteko. Eta benetako kontrol erakundeak egin behar duen lana da, profesionala, teknikoa eta independentea. Eta guk ez dio behiratuko ze koloretakoa den, udal batek ze kolore duen edo bestea, ez hemen talde badugu, auditoreak, teknikariak eta horiei berdin zaie. Eta hori da nik uste sinesgarritasunaren oinarria. Eta nola ikusten duzu Nafarroako egoera ekonomikoa? Azken urteotan argi dago arazoak izan ditugula, arazo larriak bi arrazoirengatik. Krisiaren ondorioz diru sarrerak gutxitu ziren, eta beraz urtero, azken urteetan, defizit handia. Hainbat urteetan, 300 milioikoa izan dugu. Orai aldatu da pixka bat, baina esan nahi zut, gastuak, diru sarrera, baina asko ze handiagoak direnean, eta hori aurten helduen urtean urrengoan hori gertatzen bada, horrek esan nahi du zor handia pilatzen dela. Krisia hasi aurretik 600 milioiko zorra zuen Nafarroak, eta orain 3.000 milioikoa. Eta beraz hor dago, zama bat. Eta orain, nik uste dut azken bi urteotan, lortu dela diru sarrerak eta gastuak orekatzea. Eta hori albiste hona da, hori orekatzen ez baldin baduzu, zor handi hori, zama handi hori handitu egiten delako. Eta alde hortatik, espero dezagun, hurrengo urteetan ere, diru sarrerak areagotuko direla. Eta hori oso garrantzitsua da bai. Eta gero kanekin gertatutakoa ere hor dago? Bai, gauza asko gertatu dira, baina egia esan gu hortan ez ginen sartu, eskatu ziguten txostenen bat, eta kan ez da etzen kutsa publikoa, juridikoki etzen publikoa, diru hori etzen ateratzen Nafarron poltsikoetatik. Orduan, horretan, eta nik uste triste izan zela, kan desagertzea, baina hala gertatu zen, eta gure zeregina izan zen ikustea nola jokatu zuen Nafarroko gobernuak. Zer egin zuen eta zer ez zuen egin. Hori gertatu da kanekin. Nik uste Nafar bezala, eta Nafar guztio sentitu genuela, eta albiste txarra izan zen, oso gurea zen kutsa bat galdu genuelako, baina horrek ez du erremediorik, eta tira, bakoitzak erabakiko du hortaz ze pentsatu nahi duen. Kontuen ganberak ez du alde hortatik iritzi argirik. Eta orain zein da eskutartean kontuen ganberak duen erronka nagusia? Begira, nik uste dut kontuen ganberaren erronka nagusia dela, etxean gertatzen ari diren aldaketak, eta batez ere langilerian, tekniko askok erretiro hartu dute, 80ko hamarkadan hasi zirelako, eta hau berritu behar dugu, eta gaztetu egin behar dugu. Eta oso erakunde teknikoa denez gurea, oso funtsezkoa da hortan asmatzea. Oso profesional onak behar ditugu, azken finean mundu aldatzen ari da, administrazioa ere aldatzen ari da, kontrola ere aldatzen ari da, eta etorkizunari begira guk pentsatu behar dugu ze motatako lanak egin behar ditugun, benetan gu ere eraginkorrak izateko. Azken finean, erakunde hau interesgarria eta garrantzitsua da, zergaitik guk gure lana ongi egiten baldin badugu, uste dugu batetik gardentasuna bermatuko dugula, kontuak argi utziko ditugula, baina batez ere guk txosten guztietan gomendioak ematen ditugu, ezta? Guk hutsak ikusten ditugu eta horiek azpimarratzen ditugu, baina horretaz gainera gomendioak ematen ditugu, haizu hau hobetzeko hau egin daiteke. Eta uste dugu, hortan asmatzen baldin badugu, benetan mesede handia egin diogula biztanleriari. Eta hortan ari gara, ezta? Baditugu txosten asko, noski orain esku tartean, baina hau aldatzen ari da. Ez da aski esate baterako Iruñeko udaletxera joanen gara, eta kontuak hemen daude, diru sarrerak, gastuak, legea bete dute, obra hau eginda, eta ez dakiz zer nolabaiteko
garai bateko auditoretza, ezta? Ea kontuak ongi dauden eta legea bete duten ala ez esatea. Hori egin behar du, hori oraindik egin behar du. Baina batez ere administrazio publikoetan orain erronka da eraginkortasuna. Ez bakarrik legea betetzea, baizik eta aizu, erabiltzen duzun euro bakoitza ahalik eta hobekien erabili. Eraginkortasuna, hobeki erabili behar dira diru publikoak. Eta hortan asmatu behar dugu. Eta nik uste dut, ispilua agian Kanadan, Estatu Batuetan, auditoretza askoz ere helduagoa duten tokietan izanen dugula. Baina zure lana ez da ikuskaritzara mugatzen, maiz argitaratu egin duzulako lehen aipatu dugun moduan. Bai, ni funtzionario naiz, baina espirituz ez naiz oso funtzionario. Esan nahi dut, eta egoizean hemen ibiltzen dudan literatura, ongi dago, ni ohitu egin naiz, esan dizut oso letretakoa nintzela, eta garai batean esan izan baliate zenbakiekin eta auditoretza txostenekin ibiliko zara lanean, esango nuke, baina zer dago. Kontua da, bizitzak, esan dudan bezala, askotan pentsatzen ez dituzun bidetatik eramaten zaituela eta hemen hasi nintzen lanean. Eta pentsatu nuen zenbaki saltza hau ikusi eta gero nik arratsaldetan beste zerbait egin beharko dut. Eta orduan beste erabateko lanak egiten hasi nintzen, testuak idazten eta kolaborazioak egiten ere zenbait komunikabideetan, batez ere euskaraz, eta oso niretzat osagarri garrantzitsua da goizeko lana egin bai, arratsaldetan ere batzutan tokatzen da, baino zenbaki saltza hori utzi eta gero irakur dezagun, idaz dezagun, asko gustatzen zaite irakurtzea eta idaztea, bai. Zenbat liburu eta lan argitaratu dituzu? 6-7 liburu nik uste du. Batetik hasieran Iruñari buruzkoak, San Fermi buruzkoak, San Fermi ikastolak, esate baterako santzian 2000 urtean, San Fermi buruzko liburu bat egiteko, nahi nuen bezalakoa, eta oso gustura egin nuen. Eta gero saiakera bat, 3 kuaderno txiki, Zelaia saria eman zidaten arekin, eta netzat oso garrantzitsua izan zen. Eta beste batzuk, eta kontuen ganberari buruzko kontuak etxe honetan, konturatu nintzelako berehala etxe honek bazuela historia oso polita eta historio oso politak eta biltzen hasi nintzen eta etxe honetako kontuak ere eta historioak kaleratu o argitaratu nituen liburu batean. Eta ahaztu gabe euskararekiko duzun konpromesua esan duzun moduan. Bai, dudarik gabe, nik uste dut euskara dela hemen Nafarroan dugun altxorrik handiena, eta gure babesa behar du, eta ez da, esan nahi dut, babestuko ez du, guk babesten ez badu oso tristea izan da, garai luzean hemen batzuen aldetik izan dugun, nik ala bizi izan du behintzat, ez da egit, erasoa edo zin ikusia edo behintzat bate interesak gabeko jarrerak oso tristeak izan dira. 19. mendeko batzuk, intelektual batzuk, etxe honetan ibilitakoak, Arturo Campion, Ansoleaga, eta haiek guztiek Altadil bera. Oso argi zuten euskara oso gurea dela eta beraz babestu beharra zegoela. Eta horregatik sortu zuten etxe honetan berean euskara elkargoa. Eta 20. mendean ere karlistek oso argi zuten gurea zela. Eta orduan horregatik esaten dizut, bai, nik alde hortatik konpromesoa daukat eta euskaren aldeko zerbait eskatzen dieten guztietan, bai, ezko ematen dut dudarik gabe gainera. Eta orduan alde hortatik, ikastoletan ibili naiz. Eta nik uste dut egin beharreko kontua dela. Guk gaina euskara galtzea ez bakarrik gure Euskal Herri hontan, munduan oso tristea litzateke. Haizu, ekologia hain garrantzitsua denez, hizkuntzen ekologia ere zaindu egin behar da. Eta Nafarroan ikuste dut, argi izan behar dugula, gurea dela, eta beraz defendatu behar dugula gauza guztien gainetik. Eta momentu hauetan ze proiektuetan edo ekimenetan zaude sartuta? Begira, orai segitzen dut gauza batzuk idazten, testutxo batzuk, kolaborazio batzuk egiten ditut komunikabide batzutan, eta San Fermin ikastolarekin ere segitzen du noizean behin. San Fermin ikastolako lehendakari izan nintzen garai batean eta asko ikasi nuen ikastola hartan. Nik uste gure seme-alabek ere ikasiko zutela, baina nik asko ikasi nuen. Eta beraz, gure seme-alabek bukatu bazuten ere, oso hitzen dut noizean behin, aldu dana egiten. Eta lana, eta gero, kirola ere asko uztan zait, eta beraz 24 ordu ditu egunak, baina bai, batez ere,
bueno, euskararen aldeko konpromisoa eta kirola, irakurri eta holako gauzak eta lan egin duzu. Etorkizunari begira ze nolako asmoak dituzu edo nola aurre ikusten duzu? Ez dakit, nik uste dut hemen segituko dudala, pentsatzen du, segituko dudala lanean, eta segituko dudala bestelako lanak egiten, beste zerbait idazten, kolaborazioak eta proiektotxoak, fundazioaren batean ere ari naiz lanean, Euskal Aldeko fundazioaren batean, eta segituko dudala lanean gustora. Kontua da, nik oso gustoko dudala lana eta lanetik aparte egiten dituan gauzak, eta beraz, nik alaxe ikusten dut, baina esan dizut, askotan ez dakigula, askotan bizitzak erabakitzen du. Guk zein behar dugun, ezta? Ezin du aurretik pentsatu. Baina momentuz, etxe honetan 25 urte eginen ditut aurten, eta oso gustora egon naiz. Eta nik uste beste urte batzuk ere eginen ditu dela. Zenbat gera Test moduko bat egingo dugu orain. Zer uste duzu, gizartearekiko konpromesua izan behar dugula edo? Dudarik gabe, konpromisoa behar dugu, batez ere pentsatzen badugu mundu hau hobetu egin behar dela. Norbaite pentsatzen baldin badu, eta ez da nola pentsatuko hori, ezin dela edo ez dugula hobetu behar, baina nik baiezkoan nago eta beraz horrek konpromisoa eskatzen du. Eta natura zaindu behar dugu? Zaintzen du, baino gehiago, dudarik gabe. Bidaiatzea gustoko duzu? Bai, asko gustatzen zait eta badut helbururen bat, esate baterako Nueva York ezagutzea. Eta egun bateko ateraldia eginez gero, ze nahiago duzu, hondartza edo mendia? Biak gustoko ditut eta agian biak gustartzen duen plana litzateke ederrenetakoa, mendira joan eta gero itsasoa ikustea. Niretzat zoragarria da itsasoa mendi batetik ikustea. Hiria edo herria? Hirian oso gustora bizi naiz. Herriak bizitatzea gustatzen zait, baina ez nuke aldatuko hiria. Eta herria aukeratuz gero, orduan herri handia, txikia baino? Bai, bizitzeko nik hiria nahiago dut, baina herriak ere gustuko ditut, beti ere egun bateko plana egiteko, herriak ezagutzeko, eta bai, askotan joaten gara herri bat ezagutzera edo, bai. Baina bizitzeko, hiria nahiago dut. Iria Iruña bezalako edo Donostia bezalako hiri bat, ez oso handia. Edo New York. Ez, ni olako hiri handi batean bizitza elitze bater gustatuko. Zorabiatu egingo nintzake. Eta gustatzen zait, Madrila joatea, Barcelonara eta olako Parisera. Baina ikusteko eta batez ere lasai joateko, egun batzuk pasatzea joateko oso egokiak dira, gauza asko ikus ditzakezu, baina bizitzeko ez, nik nahiago dut hiri lasaiagoa. Mitozalea zarazu? Ez. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Uste duzu? Nik uste dut bizipoza barnean dagoela, nonbait egotekotan, barnean dugula, ezta? Baina dudarik gabe bizitoki atsegin batek lagun dezake. Orduan, zein esango zenuke dela postasuna lortzeko edo zoriona lortzeko sekretua? Nik uste sekreturik ez dagoela, edo sekreturik egotekotan da jakitea erabateko zoriontasunik mundu honetan ez dagoela, baino badirela printza batzuk, post txiki batzuk eta unean unekoak eta askotan txikiak izaten direla, eta agian sekretu bakarra da gauza, eguneroko gauza txikietan zoriontasuna egon daitekela jakitea. Liburu bat? Zaila da galdera hori, zaila, oso zaila. Orain esango nizuke Un largo sábado, George Steinarren Un largo sábado oso, orain dela gutxi irakurri nuen eta oso liburu interesgarria iruditu zaidalako. Baina bakarra esatea oso zaila da. Pelikula bat? Hiru, El Padrino bat, El Padrino bi, El Padrino hiru. Kirol bat? Pilota, dudarik gabe. Ze evoluzioa ikusi duzu euskararen inguruan? Nik uste dut hemen evoluzioa ona izan dela, badakit kezkatzeko datu batzu daudela, baina nik horrela ikusi nahiago dut. Alegia,
hobera egin dugula, dudarik gabe, eta hortan niretzat bi kontu azpimarratu behar ditugu. Batetik, orain dela mende erdi bat Euskaltzaindiak eginikoa, alegia euskara batua, estandarizazioa, Euskal Herri osoan hizkuntza bakarra erabiltzeko, ez bakarra, baina telebistarako bai, liburuetarako, ikastoletarako eta bar, eta ikastolek urratu zuten bidea. Eta oro har, esanen nuke, hobera egin dugula eta bide hortatik segitu behar dugula. Hala ere normalizazioa gai pendiente bat da. Dudarik gabe, baina hor bakoitzak ere baditu bere helburuak, baina oro har nik esanen nuke ze lortu behar dugu, esate baterako gure Nafarroa arrago honetan, Xabier Letek esaten zuen bezala, ezta, Nafarroa arragoa. Nafar guztiek ikustea eta sentitzea, naiz eta erdaldunak izan, euskara hemengoa dela. Eta zaintza eta babesa merezi duela, eta ona dela, eta hobe dela hiru urteko aurrek euskara ere ikastea, etxetik euskara ez baldin badute. Nola gustatuko litzaizuke mundua izatea hemendik 50 urtetara? Bidezkoagoa, alderdi askotatik, badugu zer eginik, eta holako helburuak askotan esaten zu, nola. Agian hor sekreturik ez dago, baina bakoitzak bere arlotxoan eta bere neurritik egin dezakena eginez. Hori da, aitzina egiteko modu bakarra nire ustez. Horrela gustatuko litzaizuke eta nola aurre ikusten duzu? Oso zaila da aurre ikustea, eta nik ez dut olakorik esanen zergaitik, begira, azken urteetan apostuak egin dituztenak, okertu direlako, erabat, eta oso zaila da apustuak egitea, eta ere gehiago, hemendik 50 urtera, mundua aldatzen ari delako, eta izugarrizko erritmo hartu du, eta orduan oso zaila da aurre ikustea, baina nik mundu askoz ere bidezkoagoa eta orekatuagoa. Herri bakarra baldin bagara, gero eta txikiagoa da, gure mundua batetik bestera azkar heltzen garelako, ikusi behar dugu 80% pobre izatea eta 20% aberatsa izatea, hori astokeria dela. Eta oraintxe bertan gizakien artean harremanak lantzeko modua egokia dela esango zenuke? Ez dakit, oso zaila da horri erantzutea eta gehiago erantzun azkar batean. Nik esanen nuke hortan ere gauzak asko aldatu direla, komunikatzeko tresnak gero eta gehiago dira, gero eta azkarragoa, gero eta informazio gehiago dugu, baino arriskua dagoela hor, bai, datu asko eta gauza asko, baina benetako informazioa, benetako komunikazioa latzen du, nik uste dut buruz buru hitz egin behar dugula, eta noizbait, noizean behin oso ona dela, esate baterako, mobila etxean uztea, albaldin badugu, eta pentsatzea bestearengana hurbiltzeko ez dela aski WhatsApp bat bidaltzea, hitz egin behar dugula. Hitz egiteko ahalmena galtzen ari gara, eta idazteko ahalmena ere, eta nik uste dut biak funtsezkoak direla. Garai batean eskola zaharretan zaten zuten, zein behar duzu, gutxienez, hitz egiten ikasi eta irakurtzen eta idazten, gutxieneko horiek ere galtzen ari gara. Beste gauza askotan hobetzen ari gara, baina komunikazioan zalantza dauzkat. Orduan, agian bai badagoela zoriontsu izateko errezeta bat? Zoriontsu izateko errezeta da jakitea, esan dudan bezala, benetako zoriontasuna handirik letra larrietan idatzitako zoriontasunik ez dagoela, baina bizitza honetan gauza polit asko daudela, eta askotan guk anteojoak jarrita ditugu eta ez ditugu ikusten. Edertasun hori egunerokoak direlako, ez da? Edo mendira joan, edo itsasoa ikusi, eta hori galtzen ari gara. Iruditzen zaigu, pelikula ikusita daukagu. Nik uste dut, sekretua izan daitekeela, harritzeko ahalmena, ez galtzea, musika bat, Bachen musika entzuten hastea, eta hau zoragarria da, hau benetako opari bada. Eta orduan hori galtzen baldin badugu, askotan galtzen dugu, pentsatzen dugulako izugarrizko marabilak behar ditugula. Bueno, Bachen musika, opari hor dago, klik batera dago, egunero, eta hori bezala beste gauza asko. Horrekin horretaz gozatzeko gauza izatea izan daiteke zoriontasunaren gakoetako bat, nire uste apalean beti ere. Amaitzeko, Fermin Erbiti 3 hitzetan? Fermin Erbiti, zabaltza esan nezake, gure amaren abizena delako, baina Fermin Erbiti
aita semea eta laguna esanen nuke. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.